Iazki, bizitzan, baita jakiten zertan amaituko duen batek, denetarako preste gomear da. Bai. Niaren nahiz, etengabeko ikasketa prozesua da bizitzan. Duela gutxi egin dut ikastaro bat azafata edo izateko, hegaldietan, alternatiba modura. Osondo. Orduan, pixka bat ikasitako aplikatuz, egin nahi dut gorko sarrera. Ondo bat dituzu, Zabete? Nahi? Ea ondo atera entera. Venga. Ongi etorri mi luzera. Saioa, segituan, aireratuko da. Lehiakidek, probaz proba, aurrera egin beharko dute, eta helburua izango da, zakua irabaztea. Ongi etorri! Epa! Oso, oso! Eta, ikusi duzen moduan, zakua etengabe gora egiten ari da. Arantxata joan, ongi etorri! Etorri. Zuek ere gora, eh? Bai. Hegazkin hartu zenuten, eta geisteko asmorik ez daukazio bat ere. Laugarren saioa gurean, eta saio guztietan, orain artekoetan, iritsi zarete finalera. 723 € irabazi dituzue. Jon, zuriak dira denak, banaketa hori argitu gara dago, eh? Erdia gutxienez. Erdia gutxienez, eta amak zer dio? Eta gero amaren erditike kobratu nahiko. Bai, ez da? Orduan, banaketa ez da. Banaketa ez da horrela oso zuzena ere. Ez. Jon, zein militzateke horrela? Proiektuen artean orain, eskuartean duzuna? Zakua eman ezkeo, bidaia familia bat, abestela, nik arrantza juteko motor bat. Motor bat? Ah, erto. Oso proiektu erromantikoa, usten zaigu. Dejon daizuela, bigot eta zorte hon. Nerea eta Paul, bigarren eguna, zelan zauzie? Ondo, guztu. Ondo, nerearen aizpa izena? Mirentxu. Mirentxu, Paulen anaiarekin izena? Jon. Ordabiltz. Dabiz, Mirentxu eta Jon badabiltz, eta orduen zoragarria da, euren arteko lotura hori dala. Konzeptu anolazen? Aizpa eta nahia... Kuñastruak. Kuñastruak. Segura. Zeran zauzie, lehian azteko prest. Bigarren egun eurentzat, Elorriotik, Eibarretik, ongietorri. Eta Luzia eta nahia, bikote berria, mil luzen, pixukideak. Pixukideak Gasteizen, zer ikasten ari zarete? Luzia? Nik farmazia, eta ni filologia espanikoa. Aha. Irundik egin duzu bertarako bidea. Bai. Eta Gasteiztik onako bidea berriz nolatan, nori bururatu zaio, ideia zora garria, bestalde? Ba, beri, ikusten genuen programa, ia gauero, eta esan genuen, ba... Onakara! Apuntatzen geha! En plan, bueno, a ber, osea, guk etxean, en plan, buah, jaja, no seke, bai, hau, bai... Filologia hispanikoa, buah, jaja, no seke, bai... Baina, esan genuen, bueno, eta zergatik, eta biali genuen kastina, eta... Eta nola ez ditugu hartu. Liak ideak! Egurra eta gozatzera den eskak? Zorte hon! Ongietorri guztiei, ezinbestekoak dire guretzat, zubek me bai, eh? Aztara goaz! Euskal Herrian ezinbestekoak eta bai, era guztietakoa eta hauze, luzera ezberdinetakoek, zailtasun ezberdinetakoek. Jendea, ez du goine zibili nahi, mendian, eh? Korrika eta korrika. Korrika eta korrika, mendilazterketetara joango gara. Pareak osatzera, nor due? Ni. Korrika, Arantxa. Arantxa bat due. Bira, bira, bira! Txalo, bero, bera! Mendi, lazterketa hauek azten diren herriekin. Lotu beharko ditugu. Azten diren herriekin. Guazen, denpera. Hiru handiak. Zean urin. Ez. Negu trail. Berastegin. Ikain. Gorbeia zuzien. Murgia. Gorbeia zuzien. Ez. Ah, barkatu, ulertu. Kontrabandisten lasterketa. Apaion. Azkaine. Iruakatz. Euskal Herria mendi erronka? Leitza. Bai. Iru handiak? Tagit. Eta kontuz, itxaron aldi egin, Jon Gongek ez baitu gongalenago jo, baina askotan txartzat ere eman daiteke itxaron aldi luzei, eta kasua izan. Bi, ondo erantzun dituzu beraz, Euskal Herria mendi erronka Leitzan eta Euskal Herriko Ogorrenetako, Luzenetako bada hau. Negu trail izenekoa beraztegin, askotan elurretan ere egiten den lasterketa. Eta falta itezkigunak, kontrabandisten lasterketa urdazu ditik abiatuta. Sky Run izenekoa azkainen, gorbeia zuzien zean uritik asita berriz. Eta hiru handiak gorbeia moto eta izkorri pasatzen dituten lasterketa murgian abitzen da. Dira, lasterka, lasterka, bi asmatu dituzue. 20 puntu beraz!
Nerea Paul, separe politxek ditugu zuentzat, alde batetik munduko eraikinik ederrenetakoak. Eta lotura egin beharko dugu, dagokien hiriarekin, nordu baira. Neu, gero nabia. Artur egon bezedez. Fiona Paulekin ja telepatia daugat. Eraikin ederrenetakoak da bera duiz. Eibar tarra nahi, zondo Paul. Beraikinak eta hiriak lotuko ditugu, guazen denpora. Taj Mahal. Panerea? Bai, parkatu. Dubai. Zene Dorrea. Toronto. Osan da. Chrysler Eraikina. New York. Osan da. Kubat Dorrea. Dubai. Taj Mahal. Agarra. Bai. Burj Khalifa. Dubai. Arrokaren kupula. Jerusalén. Osan dago. Kubat Dorrea. Gold Coast. Bikain. Bai. Zorari. Osan dago, bai. Aztea kostatza igua apur bat akaso, baina behin martxartuta. Bukaerara, nio. Taj Mahal, Agra, irian, Indian, dago kokatua. Burj Khalifa, Dubain, munduko eraikinik altuenetako bat, 828 metroko altuera duena. Chrysler eraikina, New Yorken. CN Dorrea Toronton, txistean ere aipatzen zen, hortik zei guztien zen, Toronton tero, eta bar. Arrokaren kupula Jerusalemen, Umarren mezkita ere deiturikoa, eta Kubat Dorrea, Gold Coast, Australiako irian. Eibarren ere Dorre politak. Eskuminak bide batez, Dorreko senyorei, oso jende jatorra, eta 60 puntu, zuei, zato. Laguna gara, ya. Bai. Oarkabean pasada txisti eta eskerrak. Ondo, hobeto. Ondo. Azkotan, hobi izatena. Neskak, dantzan ukitzen dago bizotatik? Ni. Zeuk, euskal dantzak? Ez. Ze dantza? Egiten un baleta. Baleta? Zer erra nahia. Joan zaitezke puntetan araño? Bueno, saiatu nahitik. Bueno, saiatu. Baina bintzen zinean umetatik edo, baleta egiten? Umetatik, baleta egiten? Bai. Zei urtetatik. Oh, zei derra nahia. Zinun, pues, unibertsitatera joteko. Oh, oh. Lucia Gantxillo egitezu. Bai. Nik umetan be bai. Zoragarria da, zoragarria da. Umetan, baina hori ez egiten... Gero... Ba, nik umetan amumagaz. Da gero ia utzita, baina beharko nuke igual monitore bat. Igual Lucia izaleike. Baina dezune, eh? Oso ondo. Dantza egingo dugu. Hau guztia atorra dira, dantza egingo dugula. Nordu be, Maira? Mi. Gartu leku e? Maia, mesedez? Puntatan? Ez, oinez, o... Bueno, badira dantza batzuk herriakin batzuetan egiten direnak, dantzak eta herriak lotu beharko ditugu. Sorteon, guazen. Lizarra. Espata dantza. Hernani. Larrain dantza. Ez. Lekeitio. Kaskarranka. Kaskarranka, hori bai. Cortez. Txino dantza. Hiru akats kontuz. Hernani. Azeri dantza. Bai. Bo. Zumarraga. Pata dantza. Aretxabaleta. Larrain dantza. Bai. Torri. Torri nahia. Eta etxean, ikusle Nafarrek, bueno, denek, edo askok behintzatzen esango duten Lizarran, larrain dantza, Iruñean, San Ferminetan ere egin izan da, horrela zirkuluan jarrita, oso dantza berezia, luzea, polita ikusteko. Lekitxon, kaxarranka, ondo esan dugu, ekainaren 29 egiten da. Zumarragakoa da ezpata dantza, Santa Isabel egunez egiten da bertan. Hernanin azeri dantza, hortik aurrera, ies egin digutenak, Cortez eta Makilka da, Lizarran larrain dantza esan bezala, eta Atxabaltan egiten da Txino dantza. Eta lau akatzekin, dantzan dantzan, punturik ez azkenean. Estima, estima, alasai, alasai. Puntu asko jarriko baititugu oraindik ere jokoan. Nerea, Paul, ama, edo semea, norbi daliko dugu Maira. Ama, ama. Ama, ama. Oso ondo. Ba, Arantxa. Artu lekua. 20 puntu ditugu. Geixeago izatea ere komeni. Erazia. Depora. Sakatu. Ondo, ondo, Arantxa. Flexioa. Bai, bai, bai. Bika. Ados. Kaja. Egunkaria.
Zer da hori, Jon? Revista. Egunkaria. Liburua. Bai. Bai, bero. Paso. Horria. Zeo zer behar du, zehatza. Fokoa. Argia. Izpia. Zertan ari da, Jon? Teletransportatu. Ez? Pasa, ama, pasa. Ia. Zer dari, Jon? Uia. Ez. Ez? Frankenstein. Ez? Wow! Vale. Bukaeran asmatu dugu, bai. Bai, ojelantzat beho nadala. Pepinoa edo luzokerra zen hori, eta begietan jartzen da, baina ia urratxik gehitxo zirela. Eta gero antxe haritu da, ama, imintziaka oso ondo, argi zentxore bat. Oso ondo, bai. Eskotan tabernetako komunetan ere izaten da, atxe eserita eta... Limpetan, harrapatu nahian. Bat, hogei puntu! Ez bereziki momentu duina hori, baina egin beharreko, ez alde? Isli isli proba bera bezala xea, kaso, ez da? Lucia, nahia, zein hartzen diozu horrela tankera... Nerea. Nerea bidaliko duzu, eh? Ze tankera hartzen diozu lako, ezti? Bestakit. Ze kompromesua, lasa jazen, ez da, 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 Denbora. Atrilla. Grapadora. Grapa. Ebilak. Paul. Kuaderna. Bai. Paso, paso. Ia marazen. Bastoia. Botilla bat, bota, galtzetina... Ez? Zerdiak, toa... Nerea... Fombra... Arkatza... Bero! Eskutitza... Eskutitz bat... Arkatza boligrafua... Bero! Nargua... Ez! Zer da, Pau? Punta... Iau! Erropa... Ekondara... Korbata... bihotza, sorbalda, sorbalda, korapillua, zer dari? Klabikulua gabiza, Paul. Bai, klabikula. Bai! Atrilla, grapatu, zulatu, zulagaiua. Oso! Bai! Bai! Segurako. Oso ondo, eh? Azken segundoan, zulagaiua ere sartu data. Haze, errotula gailuak, Nerea? Zezatarra, urtzat. Bueno, baina iritsi gara, eta hori... Errotuladore potoluek guai daude. Bai, otu daude. Bi, berroi pontu! Eta Lucia, nahia, dantzaria nahia, imintzioka ere berariko da, akaso? Bai. Ah, oso ondo, hartu lekua. Akaso agertuko da kontzertuen artean, baleta? Jo, ba, ikusteko nuke gustora. Bai. Baina baletien. Ere guztali bat egingo du, seguro, eh? Guazen, demora. Jolastu, galtzerdia, jantzi, mediak. Bez? Bero? Bero. Galtzak, galtzerdi potoloak... Edo, edo, bat faltada. Zer da? Bokata, omnia... Ogia... Zer dari? Kutxa... Mandoa... Zebrabidea... Ja... Autobusa... Kamioia... Egalero... Trena... Bai, zer dari? Bagoia... Oso ondo, hori bai. Eizatu... Nio... Jabalina. Ez, venga, bero. Atletismoa. Bai, venga. Pertiga. Oso, no? Bai. Ia, hau bai,
Galtzerdia, media... Pero... Leotardoak. Bai! Bai! Ondo, Luzia! Bai! Garrantzitsua baita, probatzea. Galtzerdia, media, esan dugu, hori ez da, segi probatzen. Oso ondo, hirurak? Pertigan ere, baletean ez ezin, pertigan... Eta gero gainera egiten du, pertigan, akatzetik pasa! Segula joa! Hiru asmatu eta hiru nogei punto, oso ondo! Itz eskutua. Badator gure hirugarren proba, eta... Zer, basuaz? Bai. Jon, badubleko hartzen. Jolaserako goz, zauz, Jon? Bai. A ber, ba. Venga, guazen, zartelon, denpora. Dirua. Kartera. Gorde. Eltxetxoa. Luzerako. Kutxa. Ekintza. Aurrezkia. Beste bat? Aurreztu. Oso, bo! Lana. Okina. ONG. Solidaritatea. Paso. Moskitoa. Pikatu. Egan. Eblia. Bai. Paso. Tokia. Etxea. Zemakiak. Jon, ondo, venga! Koordenadak, koordenadak baiziren. Eta tartean, voluntarioa, ONG-area ipatu guta, voluntarioa. Baina, Jon, ondo, eh? Egut, maitxora joateko momentuan ere jarrera da horrela, garogei urteko, ia, persona batena, ai, ez da. Ia, bata, gazetasun hori, oso ondo, berrogei puntu! Emeneti urteta! Ia, ikusiko duta. Nerea eta Pablo urtzen mantxan da, nor due? Artu lekue. Nerea eta Ia. Hortxe, jarritu unit zehatzak asmatzeko gai garen, guazan denpara. Garbia. Lokatza. Orokorra. Garbiegia. Kontrakoa. Txikina. Paso. Aste artea. Aste azken. Erronago. Zuziria. Petardoa. Zelaietan. Paso. Paso. Intsektua. Eulia. Polita. Tximileta. Ai! Gorria. Liburua. Berdea. Egunkaria. Nahastu. Erbesiklatu. Ondo, Nerea, etorri! Ekiren pista txarrak, gorria eta berdea nazten dituena, daltonikoa baita, daltonismoa. Gorria. Gorria. Gorria, nik. Gorria! Ja, ez dugu elkarra ondo gulertu, itzezkutua gira nahiko zaitasun baditu, ea argi eta hozen esate ditugun, dira, tximeleta, politaskoa sartu da, eta berarekin batera, hogei puntu! Guztia eta Maia, zauen txandara nintzeskutuan jolaz egiteko, norgu Maira? Nahi, a ber. Artu lekue. Maia, mesedez? Luzia, zuz etorri zara Maia zaintzeko. Bai, bai, momentuz bai. Baia, banaka-banaka asmatzea ditugun hitzak, denpora. Gu, ikasi, duela bi urte, batxiller. Itzasko, bai. Paso. Itxasoa, itxasontzia, handia. Submarinoa. Sortu. Paso. Paso. Materiala. Papera. Entzimera. Mármola. Bai! Asan dao. Galdu. Paso. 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 Sortu, bizitza. Zorret nahia. Itxasoan sortzen baitira olatuak. Olatua, surfeatzeko, edo... Argi dago, pasoren erabidera ondo ondo benderatzen dugula, tira, Ezkara bakarrik edo alperrik aritu, beto esan da. Hogei puntu! Lortu dituzte, ondo. Marka joak anela ditugu, laro gehi puntu bildu dituzte Orion, Arantxak eta Jonek, Nereak eta Paulek endo gehi elorri egin garren, Irunen, Luziak eta Gaiak, beste laro gehi puntu. Zetxalonak. Txe.
txaloak zora garriak. Lazkaoti datozen txaloak, bai hori zen. Ondo, ondo, indartxe datatzen, eh? Berezik eskuzabala den publikoa, gero aipatuta. Hau palazkaota! Guri ere txalo. Ai, berezitakoa, hau pasamaneito. Triboren berbak, adi. Talde bat agurtu beharko dugulako, Triboren berbak eta gero. Eta konzentratuta, Arantxa hasiko da erantzunak emoten, badator lehenengo tabla, denpara. Bururatu. Apetatu. Ez dutu egokitu erronkarin. Itxindu. Bururatu. Apetatu. Ez dutu egokitu erronkarin. Triskatu. Arraildura, pitzadura. Intzarrakala. Alproja bihurria Gernikan. Aztia. Nerea. Bururatu. Apetatu. Ez dutu egokitu erronkarin. Triskatu. Arraildura, pitzadura. Intzarrakala. Alproja bihurria Gernikan. Horakailoa. Ederra, leharti bain. Aztia. Piztu, baigorrin. Edendu. Ez, bururatu. Piztu, baigorrin itxindu. Larrutu zen, edendu. Bai, bai, gertatzen baita. Askotan, eta taula guztia konkistatzeko baginen, azkenean, lehenbiziko honetan, punturi bat ere. Bigarren taula dator horretarako, puntuak banatu nahi ditugu, erantzuten ere, hasi. Denpora. Trumoia azpeitian. Toboa. Trumoia azpeitian. Eskeldu. Uzia. Trumoia azpeitian. Osdia. Erlauntza, Zaraitzun. Opolotea. Trumoia azpeitian. Osdia. Erlauntza, Zaraitzun. Toboa. Oso ederra, Busturialdean. Itxusupetekoa. Lodikotea Markinan. Popolotea. Intzirika, kexaka, Arbonan. Zikurinka. Begiak okertu. Ezkeldu. Azpilana. Irazkia. Hau banaia. Eta hape azpilana egin duen nahiak, eh? Taula zera-zeratik garrapatuta, zora garri, ehun puntu bikote! Ondo! Oso ondo, nahia. Eta Luzi erantzuten, zeu hasi bebai, irugarren taula zeuenetik hasiko da, biatuko da, badator, denpora. Arroa, Bergaran. Argoia. Bana, Uztarrotzen. Pijo. Arroa, Bergaran. Argoia. Bana, Uztarrotzen. Amia. Gantxa. Arroa, Bergaran. Argoia. Bana, Uztarrotzen. Bedera. Gisatua, Bizkaian. Sukalkia. Itxura. Planta. Ijitoa, Bortzirietan. Pijoa. Arroa, Bergaran. Argoia. Bana, Uztarrotzen. Bedera. Gisatua, Bizkaian. Sukalkia. Itxura. Planta. Ijitoa, Bortzirietan. Amia. Amia. Hasi gara baina, gero ez dugu besterik esan. 40 puntu beraz bikote, eh? Eta markagailuak, onela geratu dira, 120 puntu Arantxak eta Jone Koñeko markagailuan Elorrio, Eibarren 120 nereak eta Paulek, Irunen 180, Luziak eta Naiak berdinketa daukagu. Berdinketa, aspaldiko partez mil luzen. Bakizue zer egiten dugun kasonetan, desenpatea bikoteka, Arantxa eta Jon batetik, nere eta Paul bestetik, txanaka galdera egingo izkizuegu. Bi bikoteek asmatuko balute aurrera, biek kale eginez gero aurrera, batek asmatu besteak kale, kale egindakoa, etxe dagoa. Arantxa eta Jon, lehenengo galdera zuentzat. Zein da Taiwango hiriburua? Taipei. Oso ondo. Nerea Paul, zein da Malaysiako hiriburua? Kuala Lumpur. Oso ondo. Arantxa Jon, bukatu esaera zaharra. Ogi gogorrari, agin? Ezkorra, gogorra. Ogi gogorrari? Ogi gogorrari, agin? Ogori, ez. Zartza zan. Ugari. Ez da zuzena, zorrotza. Nerea Paul,
asmatuzkero aurrera. Bukatu esaera zarra. Lan lasterra, lan... Alferra. Bai, zuzena da eta aurrera zazten. Txalo bero bat! Txalo bero bat! Arantxa Jon! Ogi gogorra izan da kasu batzuetan, Miluze. Agin zorrotza askoak izan dituzu, eh? Laugarren saio galdu den arte. Zazpireun da hogeita iru euro irabazita. Orain arteko saio guzietan, finala jokatu baitituzu aldiro. Gertu izan duzu ezakua ere, ez dugu irabazterik lortu, baina pozik. Zemuz? Oso, oso ondo. Oso pozik. Oso guztua. Eta irudi erromantiko hori ere badatorkigu burura. Irabazitako diruarekin Jonek arrantzarako materiala erosi. Urraburu bat hartu, etxera joan, arantxak prestatu. Home. Zala zora garria hau, ez da? Baina, ze ondo, Jon, amagaz Miluzera etortzi hori ere ez du edo zeinek egiten, eh? Polita. Polita. Arantxa beste horren beste. Bai, bai, hombre. Esan proposatu zenean ez nun, zalantzekin. Guretzat be bai, horrelako bikote bat izati, eh? Eskerrik asko, mila esker etortzi gara. Apa hori jo, eh? Esan zala, bikote. Ilaski. Zer, Montre, bizitza ospatzeko dago. Bai, zalantza barik. Konbidatu nahi zaitut bazkaltzera. Joango gara? Oso ondo, nora? Ondarri gira. Bale? Batzok gira! Zek listo! Bale, bale? Bertatik iritsi baita egu, zazteki bat lasai. Urraburua, oso modu berezian prestatzen baitute bertan. Ikusta egun bertako kartan topatu duguna. Dorada alorno, euskaraz, urrezko labean. Alegia! Urraburua, ondarri biko batzokian, prestatzen dute urrezko labe batean. Urduanik eskatuko nuke, urraburua ez, ekarri labea, eta joango gara etxera. Oso polita hau, eh? Ba, oso ondo dau. Non bialdi osko hau, itxaso Aranburuk. Hori da, itxaso Aranburuk, bueno, zorioneku, ondarri biko batzokikoak, alako labe bat izan da. Benetan? Bai, ondo, aprobetxatu. Bueno, itxaso mila esker, eh? Asko gustatu zaigu. Polita. Bigarren fasera, zailkatu talde batetik, zelan, zabiltzia? Ba, abiz, ez da gutxi. Ondo, nera eta Paul, ja, desenpatetik etorrita, ja, bizirik, eta nerbiak jaitxita, oso ondo. Bestak beste, Luzia eta Naia, oso lasai ibili dialako, lehenengo fasean. Etorrita zailkatu, pozik, neska? Bai. Zora garri, puntu batzu pilatuko ditugu, edo, saiatuko gara bintzat. Definizioak, zurekin hasi, nerea, guazen demora. Fruitu berdea eta munduko hiriburu bat. Kiwi. Ez, eta hiriburu bat, hori. Edo igual, bai. Lima. Hori bai. Zakua irabazeko egiten utziko ez dizuguna. Paul, Paul... Kontuz... Parra, parra. Parra, parra! Hori egin lasain, hotel. Baina asmatu, zer da? Ezin da egin? Galdera, paioak. Trampa? Txokolate tableta osatzen duten ataletako bakoitza. Ontza. Oso ondo. Bazkalosteko atxeden aldia. Lo... Bai, eta gero? Loluska. Eh? Lokuluska. Hor sartzeko modu? Okuluska. Ez? Ez da sartzen? Bai, Paul. Kuluska bere horretan? Zerbaiten osagaien edo zatien bilketa osoa? Zerbaiten osagaien? Bilketa osoa, alegia. Osotasuna. Oso, no? Arrazoimenaren loraldia marrazu zuen araia. Ilustrazioa. Gertatzen da, eh? Tarteka, honetakoa gertatzen dira. Iru hogeita mar puntu! Gertatzen da, hurien eutzi. Bai, oku luzta. Paul horrein pentsatzen ari da. Uste usartzen zela horre. Ni sartuko nukean horre. Ez, hortxe, zela txoguziak, izkiak, erabili, pista modura. Bai, Luziana, ia? Oazen, demora. Norbaiten edo zerbaiten ordez jarduten duena. Ordezkoa. Oso no. Lurraren estalkia. Lurrazala. Oso du. Lurrazaleko lurmasa handietako bakoitza. Kontinentea. Bikain. 10 milioi kilometro karratutik gora dituen kontinentea. Kontinente bat. Ota. Naia. Kontinente bat? Afrika. Ez? Europa. Hori bai. Balio handikoa dena. Pisutxua. Ez, balio handikoa. Ez pixu handikoa. Balio... So... Prestiatua. Bai, bikain. Laboa eta hartzeren arabera eguzkiak goian gailurrean urtzen duena. Eguzkia... Elurra. Bai. Etxe baten azpian lurraren mailatik bera dagoen gela edo tokia.
Sotoa. Bai! Osondo! Apa, neskat! Ondo, ondo! Ba, Europarekin, ondo. Ondo! Zazpi, irurogeita mar puntu, hau pasuet! Ia, geografia kontu hauekin eta bereziki urduritzen direla garela, ea ze esaten dudan da. Ez izan bat ere, eldurrik, hortan. Etxekoak beti daude laguntzeko, ez duek epaitzeko. Espero. Nire eta pago leroglifikoak, zeuek egin beharreko, jokoa etxekuentzat jolasa gehiago da, egia esan. Bai. Badator, lehenengo, adi, denpora. Olatuek erabat txikitu dute, eh? Arportutza. Bale, portu bestera batera. Arkaitza. Bale. Artza, den zilabak, artza, hasieran eta maieran. Kaia, portua, kaia, arkaitza. Oso ondo. Ikain. Bai, Nerea? Zioz esateko? Ez, ez, pentsetan. Pentsetan. Ederra izan dela, bai. Oso ondo? Pentsetan. Jo, ze ondo egin dugun, egia. Bai. Oso ona gara. Bai, bai. Bigarrena, denpora. Zer erosi duzu? Bikilo... Bai? Bikilo tomate. Bikilo... Mu... Bikilo baderantzunan ezati. Bikilo pa... Bai? Bai? Bikilo patata. Biki bikingo da, bikilo... Pa... Umeen izkeran musuari, bikilo pa eta ta... Ta... Bi aldiz... Ta hori, edertu. Bikilo patata. Bitek bi! Eta irugarren erolifikoa behate joka, badator, denpera. Beti, gustuko izan dut... Este... Histori... Bai. A. Bai. Historia. Hori hori, geneukan hor azpimarratuta, historia. Oso ondo? Pues gira, Paul egondo zorion dudun ere. Mereziendo, soz, lauro goita marmutu. Gukia, Naya! Lehenik ez dugu dantzarik egin, eh? Baletik eta bat ere ez, eh? Itxikoa, itxikoa. Eroglifikoak asmatzeko garunak egiten du balet dantza moduko bat. Ea erori gabe aritzen garen, eh? Gustatzen zaizkizue, eroglifikoak? Etxean, bai. Pasoto, behemen be bai. Badator lehenengo baden, para. Abixatu gabe agertu zen... Batean bata. Hortxe dau. Bate. Bai? Bat baderantzun ezatik? Bat. Oso ondo. Bat batean. Bat bat. Batean, ikusten genuen, bat zenbaki hori, bat batean. Oso ondo. Ikain. Bigarren eroglifikoa, denpora. Udazkenero jasotzen ditut lurretik. Ostoak. Irakurri? Zenotak? Bota notak? Do. Ez? Rel. Ez? Mi. Bai, mi baderantzuna ez dut. Mi. Sol. Oi, oi, oi. Nikontxa. Oi, oi. Mi eta la notak. Mi, la, eta otxoak alderantziz, izpiloan alderantziz irakurri behar da. Kaosto. Mi, la, kaosto. Oi. Ena? Solfeo bat ez berezik. Solfeo astute, guztiz. Bai, bai. Garantzitsua, minutu dago. Ero, minutu dago, bai. Guazen, irugarrena, denpara. Idatzi hemen... Izena... Ez, idatzi hemen... Izena. Izen, bada, erantzunan esati? Izen? Izen, azenak. Izena bizenak. Hori bai, hori bai. Ibokala zeren barruan, izen, abi, ikusten genituen, abi, zen, ak. Oso ondo? Izen abi zenak aipatuta, nahi arena, exotikoa esango dugu? Bai, bueno. Nola da? François. François? Baina François. Bere, abizena François. Oso ondo? Hemen telleria eta serrano eta beste atzuk. François. Oso ondo? Bi, zuzen erantzun da, iruro gai puntu! Oso ondo? François. Polita, polita, abizena. Esaldi birriak ere politak, eh? Asmatuz gero, bereziki. Bai, Nerea Paul, presgaude. Badator lemizikoa. Denbora. Resilgo baserri batean. Ez, ez, ez. Basarri bertxolaria. Basarri. Ez. Izen, bereko. Izen, bereko. Errezilgo. Baserri. Batean. Jaio zen. Bai? Basarri bertxolaria. Buah, bikain. Bale. Oso ondo. Oso ondo. Doktore, izkor, ojalekin beste beste. Bai? Debora. Mangera. Ez da man.
Mo... Ezamon. Mun... Ezamun. Man. Ezaman. Min... Mingarri. Mingarri. Min... Mingarre... GR eta bokal bat. Mingairen... GR eta bokal bat. Mingra... Mingran... Mingran... Mingran ondoaren. Bai! Bai! Guau! Itzaldre besa oso. Guau! Baina... Hori, sikiera, lortu dugu. Osa arrasta nada. Bai? Takien anentzat? Takien anentzat, entzutzen. Hirugarren esaldia antolatzera. Denbora. Al Andaluz. Ez? Andaluziako. Andaluziako. Jauregi garaik. Iri. Ezagunenetako. Ez, iri. Bat da. Bat da. Eta. Eta. Bertako. Ez, eta. Bertan dago. Ez, eta. Eta Al Andaluz, garaiko. Al Andaluz, garaiko. Jauregi ez ezagunenetako bat, bertan dago. Ez! Bat dago bertan. Bai! Bai! Oso ondo, Nerea. Oso ondo. Onda ikusita, azken momentu. Dago bertan. Hori da, aukera guztia probatu. Jarri begira, Nerea Zapaul. Mangarra non... Beste bokal batzu ziren, eh? Azkena, bokalak, Debora. Lehergailu bai, bat da, bai, eta, eta eskuz, eskuz edo kainoiz jaurti daiteke. Ba, zora gari. Haupa! Segurako. Hiru arrasto eta laro gita manpuntu zuen markagailura. Izen bereko errezilgo baserri batean jaio zen basarri, bertsolaria. Andaluziako hiri bat da eta Al-Andaluz garaiko jauregi ezagunenetako bat dago bertan. Lehergailu bat da eta eskuz edo kainoiz jaurti daiteke, zer da? Granada. Granada, ikus dezagun. Oso ondo! Komo dina, hau bazuek. Mingran ondoaren fruitua da. Mingran ondoa. Barruan ale mami gorriak dituena. Entzala da, neta. Oso goxoak. Oso ondo, ez? Eregina beteta zuek. Luzia, naia? Ez da imeste? Eto gehiago? Pero. Espero. Ondo zabete? Bai, bai, bai. Ez aldi hurriak, lehenbiziko antolatzera. Debora! Onako, hau? Ez? Onako herrialde. Ez? Horrialde. Horrialde. Honet. Ez? Horrialde. Baten, baten aldean, beheko. Baten, horrialde baten. Beheko aldean. Honako hau. Ez? Honako hau. Ez? Aurkituko duzu honako hau. Hori bai! Bai, oso ondo. Hau baneskak! Hinde, ezberdinak, eten gabe probatu gauza ezberdinak. Guzti zantolatu dugun arte. Bokala gorain. Bale? Boazen, denbora. Erdi. Ez da, Orde. Ez da, Urdi. Ez da, Ardi. Ez da. Irudi. Irudi. Eta argazki. Ez da, Askoren. Askoren. Galeran. Aurreti bokala. Egilearen. Ja. Arrasto noa zan. Bai, bai. Eztaritxe, ulertu dan zehozer. Akaso bai, Elkarri behirari data. Eta seinale txarra. Hirugarren esaldia. Denbora. Bertxotan. Puntu. Puntu. Bakoitzaren. Bakoitzaren. Bukaeran. Bukaeran. Errima duen. Ez, bukaeran. Itza. Bukaeran. Duen. Bukaeran. Doan. Doan. Errima. Ez, doan. Itza. Doan. Duen. Ez, doan. Eta. Doa. Errima. Bai, errima. Doan eta errima duen. Bai. Bale. Eta esateko errezena ere. Tira. Bokalak, azken asmatuko dugu, ezta? A ber... Denbora. Lerro. Ez ale. Li... Lurra... Lurra! Kentzen. Aurreti bokal bat? Ez a, A, ikutzen. Ukitzen. Ukitzen. Duen. Duen. Gauza? Ez a, ga. Goiz? Ez a, go. Gi... Giz... Giza... Gorputzaren zaldada. Beran du! Arrasto hori da, Bat, 30 puntu, neskak, orrialde baten bekoaldean aurkituko duzu honako hau. Azken arrasto gogoan hartu bebe bai. Zer da? Oina. Oina. Ikus dezagun? Oso ondo! Komodina, opazuek! Ondo, Komodina, sokatirara bidean. Interesarri ator kontua, Nerea eta Paulek, 210 puntu. Eta komodina. Luzia, naia, irudagai puntu da komodina. Eta puntu horiek jarri behar ditugu, ara eta honako bidean, sokatiran. Neskak, zer bukasi erantzuten. Lehenengo erantzunarekin geratuko gara, komodina erabilgarri nahi duzuenean, denpor askorik ez galdu.
Guazen, denpara. Zein estilo arkitektoniko du Loiolako santutegiak? Gotikoa. Barrokoa. Zein kirol uztartzen da triatloi batean igariketa eta korrikarekin batera? Bizikleta. Txirrendularitza, bai. Nerea eta Paul, denpara. Nork zuzendu zuen Kepa Errastik idatzitako Erlauntza filma? Paso. Mireia Gabilondok, zenbat zenbaki daude alfabetoan? Otalau. Zero. Zein da lurra planetatik kanpo praktikatu izan den kirol bakarra? Paso. Golfa, nork idatzi zuen Otxopetxe liburua? Paso. Angel Ertxundi, zenbat argazki igo egitezke egunean Birriel deituriko aplikazioan? Bat. Bai. Trampatxo bat ere baitartean. Zenbaki. Zedarioan horrelakoak bai. Izango dira tarteka. Markagailua iraulita, une hontan, Luzia, Naia. Eutxe puntu egin, guazen. Guazen eskak, denpara. Lasterketa batean, bigarren aurreratuta zenbat garren iritsiko zara? Bigarrena. Oso ondo. Nerea Paul, denpara. Zein animaliaren izen zientifikoa da Phoenicopterus? Zorriño raza. Flamenkoa, zein kiroletan erabiliko dituzu katu oinak eta mosketoiak? Eskaladan. Bai. Eskaladan, han ezin da erabili, baina komodinak hemen erabili daitezke, badezpada, Luzia, Naia, gogoan izan. Guazen eskak, denpora. Zein izenez izan zen ezaguna Fernando Aire bertsolari urepeldarra? Paso. Salvador, zein urtetan idatzi zuen Benito Lertxundik lauteliatu abestia? Pasko. Inoiz ez ezta berea, zein zientzia elkartetako kide da Lourdes Errasti osteoarkeologoa? Komodina. Arantzadiko kidea da? Oso ondo, erabili komodina, eh? Aldela lehenago, berroita maika puntu aldu baititugu. Ere eta Paulen markagailura igo dira orain. Zuek ere komodina duzue, berroita mar segundo. Denpora, nola du izena 1980ean Errenterian jaio zen emakumezko txirrendulari profesionalak? Eider Merino. Ane Sant Esteban, zenbat letra ditu palanka hitzak? Zazpi. Bai, zazpi. Lehenago entzun da zazpi, sei baino, argi dena den, erantzun bateratuak. Eskertzen dirata, Luzia, Naia. Neskak, denpora, nola du izena kontzertuak maskarekin jotzen dituen talde donostiarrak? Merina Gris. Osondo. Nerea Paul, denpora, zenbat da M8, zati bi, zati iru? Iru. Bai. Luzia, Naia, denpora, zein da Keniako hiriburua? Paso. Nairobi, zein formatakoa da, kontuz zoreinak adierazten duen seinalea? Karratua. Triangelua, irukia. Ontziaren zein alderi deitzen zaio txopa? Paso. Paso. Atzealdeari, zein herrialdetan dago Loirako eskualdea? Frantzian. Oso ondo. Jantzua abizena duenak ondoren. Nonoski? Nerea Paul, 10 segundo. Komo baina, pitxe daukazue. Guazen, denpora. Zein kirol ekarri zuen Europara Peter Biertel Hollywoodeko gidoilari ezaguna izan dakoak? Komo baina. Surfa. Oso ondo. Primeran erabilia. 4 segundo besterik ez. Gozatu, besterik ez, bada. Neskak, denpora. Zenbat irla ditu Donostiak? Bat. Bat, oso ondo. Eta denpora, bai. Denpora! Aurre hartu duzu momentu batean. Gero nabarmen egin du sokak beste aldera. Nereak eta Paulek 117 puntu, Luziak eta Naiak. 143. Baina, oso ondo. Luzerako sarrera ona izan da, neskak. Bai. Bai, ez da? Bai, bai. Beldurrak enduta? Bai. Ja, gustora? Bai, bai, lasaiago. Oso ondo, lehiarako presturren guen? Bai. Zegoen zain egon gogora. Animo! Horro! Paul eta Nerea, gure kuñastroak. Ez da kombinazio txarra, eh? Elorrio Eibar, fruituak ematen ari da, 117 puntu, 117 euro beraz. Eskuratuta, gogoa bazenuten. Final bat zapaltzeko, ez da? Bai, bai, bai. Presio apur bat ere bai, sentitzen da orain? Kuñastro asko gara eta, klar, entzunein bihar gero besti. Bueno, presiñoa dinot diruko apurua batik, eh? Bakizu ezen bat diru daukagun jokoan, entzun. 26.000 bederatzea da 48 euro. 27.000 euro, ia. Jokoan, miluzeko zakoan, hau historia egingo genuke, egia esan. Arte bat da, hau guztia, eh? Dinot, miluze, familia, artelanak guztuko dituzue? Eskultoreak ezagutzen dituzue?
Gutxi batzuk. Gutxi batzuk. Nik ez. Proposatutako hauek seguru baiet. Euskal Herrian eta nazioartean oso ezagunak direlako, adi, gaurko eremu izango diren, Txillida, Oteiza, eta Basterretxea. Ondoren azalduko diren eskulturak, Txillidarenak, Oteizarenak, edo Basterretxearenak diren, asmatu beharko duzue. Bai? Egun segunduko denpora daukagu, ariketa egiteko. Denpora, lehenengo kontzeptua. Berlin. Idearipes. Basterretxea. Musikaz, iru. Ote izai piniko dugu? Zakit, ja? Ni, ez dakit. Bai, venga. Eraikuntza, utxa. Hau bai, ote izanan. Ote izan. Bere utxaren kontu horrek. Zizimo dian. Bakearen usoa. Txida. Duda daukot, baina... Txida, bai. Pietatea. Bueno, basterretxea. Basterretxea. Apostoluak. Horrek bai, ez da, arantzazuko da apostoluak. Gure aitaren etxea. Ez du gernikan dagoela. Baizigida, nada? Ez dakitz. Gizia esan ez dakitz. Igari epez. Baina, bai, pirikot. Txillida. Bai. Hogeita 7.000 euro iaia, Milosteko zakoan, Txillida, Oteiza eta Basterretxea. Aldaketarik egiteko? Tartea badaukazue? Eske, ez dakit txideari bestauko dut. Berrin ez da izenan, oza, bat batzutan utzik begeratzen da, eh? Baina, holan... Ba, zein dan? Baina hori da, simetriko bat, politxo dau. Ez dakit, ez dakit. Ez dakit, egiz esan da... Ez dugu aldaketarik egingo, 10 segundu? Inkluso bat atatu zuzer. Hola, batziko. Pentsatzen bozu... Eta gero komodina bada hori aldatzeko. Eltzen bada... Eltzen bada... Eltzen bada... Eltzen bada... Bi, bat... Enpara. Zalantzasko batzuk irudikatu be, bai? Bai. Baina gero jakin emidan horren adan. Ba. Ez dago erresa, ez. Apostoluak. Oteiza. Bai? Beren lanik ezagunenetako bat. Arantzazun, ezaguna bezain polemikoa, 14 urtez egomaitzen bertan ipini gabe, Elizarentzako abanguardistegia zelako. Eraikuntza hutsa. Seguru ikusi duzuela. Donostiako pasea leku berrian dago. Ederra, paseoa, lekua, eskultura bera, Oteizarena. Osondo. Horixe. Txunea eta Oteiza, zondor lotuak oiek, jaskik izan bezala, Donostiako pasealeku berrian dago, altzairuzko eskultura, 1957an Sao Pauloko nazioarteko eskulturako sari nagusia eskuratu zuen, 2002an eskultura bera berregin eta tamaina zandituta, Donostian, jarri zuten. Gure aitaren etxea, Nerea Gernikan dagoela esan duzu? Irudikatzen duzu? Esango nuke bai ez, baina igual konfundituta, no? Ba, Euskal Herriaren historian aparteko garrantzia duten bileku, seinalatzen ditu, monumentuak, Juntetxea eta Santi Mamiñako, Aitzuloa, Gernikan dago, gure aitaren etxea, eskultura. Zuzena da Txillidarena dela. Osondo. Berlin. Berlinen dago. Berlin izaneko eskultura. Basterretxea erenak, da Berlin? Txillidak, 2000 urtean sortutakoa. Musika zeiru Txillidarena, Pietatea, Oteiza eta Bakearen uso bai, Nestor Basterretxea erenak. Baina kontuz, gaurko saioa ez da Oteizaren horra bat, ozaikoaz esku utxik, etxera, 217 euro pilatuta baizin, erean da Paul. Bikain eta horrenuan, gehiago eta hobeto, ados? Eta beteta, dagora etengabe gure Milosteko zakoa, hau pasuek!